Ingo duna lehenko, sandwich bat. Izokin aguakate eta sagar sandwicha. Ni kombinazio pila gustatzen daiz. Azkenean, hemen dakau izokina ketua. Gero sagarrak ematen dian freskotasuna. Aguakatea ingo duguna da, hau izango zen azkenean, guacamole antzeko bat ingo dugu, baina guacamolearen osagaiak aparte jongo dira. Ze guacamolean da aguakatea, lima izaten da, egun limoia botako diogu. Gero hemen martorria, o filantroa, eta tomatea, hori da osagai nagusiak. Eta, kipula bebai, baina gu kipulaik ez daukagu. Engo dituguna da, osagai horiek naztuko dizkigu, baina aparte, banan. Eta, gero gehituko diogu izokina, sartaian pasa, eta gero, hauean, sandwich bat, telebista ikusten. Hombre, lasaita gustera gaina. Gustera gaina, ez? Hombre. Bale, zuetako batek, aguakate hauek aztara haragina eta sardeska batekin txikitu pixkat. Nahi esunak. Bale, nahi jarriko naz? Bale. Eta zuetzako, ingo zuenik nahi guzu. Moratzez, ez? Bai. Eta, Pablo, zuri, ingo zuet, beste mandolinakin sagarra fin mosteko. Jarriko zaitu hemen. Hau da... Bixak moztu behar ditut, bai? Bai, bixakin nik, zeneko txikisa dia. Eta, betxu, gero, aragia tatzeko... Bale, eskerrik asko. Eta hau da, oso invento gana, bai. Ondo, zelako erreza. Egurrak eta holak atatzeko, holako sistema eukiko bazen duen, askarra egiko zen duen. Hombre. Bueno, hau, ingo dugunako platotxo bat. Bueno, betxo, jartzen zen hemen. Bai, hemen ingo dut. Eta hemen ingo. Eta ni bitartean jongo naiz, igusten gurin pixkate... Bai, atzamarra, bai. Atzamarra ez, kontuz, A ber, arotz bat. Hemen atzamarra da. Aberiak izate dituztela, ez? Mostu dut, Bai, apur bat. Hori oso, audientzien dako oso nada. Bai, odola ikusten bada, gaurko programa jende pilatek. Bestela, trapu batekin. Pitxo. A ber, zer. Alambe nik uste horrekin bitxo. Beste hiru xerra moztu. Horlasa. Eta nahikua. Zango da. Ondo zauz, ez? Bai, ez? Ondo zauz? Bai. Vale. Bueno, Pablo, noiz haz izan, Lufen historia hau, noiz azten da, aventura hau? Aventura hau azten da, oindala, hiru lau urte, hasi ginean guk hasieran plantxin, zola luzen, eta guk lehendikan egiten genduen beste egurreko produktu batzuk, ero mota bat. Azkenian enpresia, krisi horrekin pikutara joan zan. Eta pentsau gendun gure linea bat, zerela oiak eta olako altxariak, jarraitzia berakin. Bai, azkena, ez? Urten atera genuena. Azkenengo denporaldian horrekin hasi ginean. Eta, pentsau gendun zala, soluzio, jarraitzeko ideia hon bat. Eta hasi ginean, azpitxira joan ginean, eta azpitxian, lokal txiki batian, hasi ginean. Eta hortikan, Azpeikin gulortan bada goitxura, mueblek eta... goitxura, asko. Eta hango, ez dakit. Leku lokal batien hasi ginen, eta oin arte, pizkanaka, pizkat promozionatzen, pizkat jendiari presentatzen gure produktua, eta, hiru urtian, pizkanaka, moldatzen. Baina hiru urtian egin duzuen saltoa... Bai. Karagaizko saltoa, bai. Eta, eta oin arte, holaz jarraitzen dugu, lan, eta zaiatzen. Baina, antza, gauzak ondo egiten, ze, aizu, holako saltua zuek eman duzuna bezalakoa, holan bapatean hori suertea ez da, hor lana da. Horren atzetik handao lan asko, eta ordu asko, eta lana, azkenian lana, eta produktua kontrolau, eta prozesoko pasu guztia kontrolau. Bai, eta azkenian guztion dedikazioa, ez? Danak hartzen dugu parte horre tailerrian, azkenian dana ondo urteteko danak gauze involukrauak, edo ez dakite igual zelan esan, danak gauz hartuta proiektuan asko. Danak eitzen dugu lan, benetan azkenian, ez? Produktua eta dana... Sinesten duzuela gaina, eta goguekin eitzen dugu lana, produktu ona dela, azkenian bezeruak posik gatzen direla, eta guretzako, ez dakit, ilusio bat, hori, olako produktua, olako altzariak eta ratzia, eta gero zelan ikusten dugun, bezeruak, klientia, zelan gehatzen dira zen hain posik, ero hain gustora, guretzako hori da beste motivazio bat jarraitzeko.
linea horretan. Oie, zigorra, listo edo. Bai. Testura horrekin. Oin, bota, limoizuku pixkat eta gatza. Bota, tio. Bota bintura. Bale. Hau, nitzako. Bale, da nazten dut, ezta? Bai, naztu. Beste trapu bat, hau ja. Bai, ja, erdizikina dota. Erabili ja. Hau, hemen txegerako. Bale, sandwicha. Alde bat gorritzaekin nahikoa da, Bestea, xamurra utziko dugu. Gorritua, xamurra. Jesus, dana gaur. Dena erortzen zaigu. Bale, beste bi, eta hau sandwicheran batean izan ezkero, bikain. Eta gero, oin izango da, montatzia bakarrik. Honek ez dauka inungo misteriok. Badaukau aurreneko, beira, gaina hasiko gara. Utziko izue zuei montatzen, beira. Bai, a ber. Piatzen zera? Ez, baina, bueno. Bueno, oia montatzen badugu, ez? Oia montatu duten abiadura montatzeko, beraia montatu dute, beira, ingo duguna da. A ber. Bi alde hauek utziko izue. Lehenengo, geruza bat, guakamolea. Guakamolea. Gero, bota, bai. Guakamolearen gainean, izokina. Vale. Nik tomatean ni moztuko dut, seguzio Pablo arriskutxua dela, eta bazpa tomatean ni moztuko dut, ze oiak egiten artista da. Bai, baina zukaldean ez hain artista, ez nahi zukaldari ahondixa ez. Txikixara ez, Txikixara hemen bakarra da, zorien eguan. Izokin zati bat edo? Bai, hola zen, zati bat? Bai, izokin guztiorik astatu ingo du, bitan bi hoietan jarri. Bai, bale. Bueno, gu hemen, oeak eta esaten, ze altzari mota euskazu, gu oea ekarri diguzu hemen, baina oea baino gehiago montatzen dituzu, ez? Bai, guk egiten duna da, oeak, mailak, aulkiak, armarioak, eta gero, bueno, oeko, logelako komodak, bai. Osa, que ya etxia... Logela beteta. Bai, beteta. Mailak eta, mailak esan duzu, bai, mailak eta gaueko mailak eta, bueno... Bai, ikasteko mailak bebai. Bai, ikasteko mailak. Osa, que... Ez da behitzakeri. Etxia betetzeko zuen... Bai, ez dago arazorikan, ez dago... Aztu Barakaldo. Barakaldo ez. Hemendik aurrera gertuago. Gainera, bueno, zuen produktu erosteko internetez egin behar da, Zuek ez dauka zue lokal bat non joan ero ikusteko. Ere bai badokau esposizio zurrun txiki bat. Jendia bezeroa nahi badaute, gure enpresara, gure showroomera joatia, baina guk geixena saltzen duguna da internet bidez, gure webgunea da muebleslufe.com, muebleslufe.com. Eta hor sartuta ikusten da katalogo guztia. Katalogo zua, zeren bat altzari daukagun, jendia dauka ikusteko oso erreza da ikustia hainbat produktu ze daukagun, eta eskaria itia, webgunen bidez. Vale. Tomatea, bixerra bakoitzari. Vale, Pablo. Eta, ze gehiago falta zait. Gero, sagarra. Eta sagarrak ematen dio, holako puntu berezi bat, Ni animatzen zaitu uste, sagarra erabiltzen. Ze, egia esan, gozo puntu bat ematen dio, gero kurruskari puntua, eta... Hau, zango itzeu, erresa egin da, oso erres. Eta jan, erresa. Nik uste, holan. Eta gero, berde pixka jarri bat dugu, ez? Gatz pixka botako dio, temendik kontraste egiteko, gozua eta gasia eta bitxua. Hemen errukula o nahi duzuen ostoak, Guk hemen kanonikoa jarriko izkiugu nahin, baina nahi duzuen azue jarri etxean, Letxu ostoa zu aldin baituzue, letxu ostoak. Eta oin, nola ez? Berotzen danean eta iten danean tapa. Ze gurmote biltzen dituzu, Guk pinua. Hemengo pinua, bertakoa. Hemengo bertako pinua eta bakarrekan horrekin ditzen dugu. Bakarrekan horrekin. Eta gero, badago aukera, hemen guk horiek jarri duzena, hau da, egurra natural. Bai, natural. Baina, bago margotua, barnizatua. Bai daukeria, gure webgunean, aukeratzeko, ero naturala, bueno, dagoen bezala ze, barnizatu gabe, pintau gabe, ero txuriz, ero barnizatuta naturala. Aukera hori daude. Eta gero bai, egurronek admititzen dau, zuke
zure etxian edo kolorietan pintatzeko Ah, edo no? buke gero bebai ditugu zerajelak Bai. margotzeko igual eumien logelentarako eta pues igual urdinez edo gorriz edo margotzeko, ero bueno, pila kolore dauz, bebai dauze igual cerezo edo nogal koloria, bebai egurra igual iluntzeko pixkat edo... Aukera hori orden ja hor, ematen bakoitza du, bere gustora eta etxean bere egiten gustura egiteko, bukatzeko. Bai, ze azkenean, hone daukana honena, ikusten duzu oea, koltsoi gabe noski, presioa da. Zenbat ateratzen da oe hori? Hori, 30 € baino gutxio. Venga. Bai, ez? Ba, erreza dakazu hori, sartu gure webgunean eta ikusiko duzu. 30 €. Bai. 30 € hori. 30 € gatik oe badaukazue, umeantzako, eta gero, bueno, claro, margotu eta alde baldin bada, igo egiten da presioa, baina bestela zuek aukera daukazue. Hori da, bai, margotzeko etxian edo... Eta zuen gustora jartzen duzue, hori da. eta 30 € gatik, oe bat. Oe bat etxian, bai. Baina, nik superatu zaituzte, merkeago afaria prestatzen. Hori bai, hombre, eske... Baina, bueno, gaur egun nik uste dut, aukera hon badala, jende gazteantzako, ez? Bai, erosinentzako, bai. Nahi duenak gastatu dirua beste gauza batzuetan, eta... Bai. Kalidadeko bat. Bai, ero pixu berri bat, ero jendia sartzen danean pixu berri batian, dauen moduan gauzia, daka, pizkate alde hori errestatuta. Bai. Hasieran betetzeko aukera presio... Gutxienez, presio batean. Gero, pixkanak eta ez da gizer, eta nahi duela aritza sartu eta ez da gizer. Claro, norra nahi da bena, baina azteko, ero... Aukera hori izatea gutxienez. Bai, gutxienez hori. Aukera hori izatea hori oso ondo. Bale, guk lehenengoa hain dugu. Askar. Soitxura hona duka. Bai. Eta erresa da. Bai. Hemen daukazu, gure aurreneko sarrerakoa, eta baina txorinen jan iten du. Bai, hau jan imar da. Hemen ez dauko... Zuek, oiek eta nik hau. Venga. Bai, venga, ba. Ba, a ver. Hala da, probauko dugu. Ba, oso nada, bai. Bai. Goizua dau. Ni pila gustatzen dut. Bai. Erresa da egiten. Bai. Eta oso freskua, bai. Aguakati ez ondo dauen, Bai, ematen da, esperta batek egin da bela. Baina, betxo, ematen dautze kremosidade puntu bat, eta gero, frutilla, barazkilak, eta bueno, hau afaria hon bat izan. Bai. Hau sartzen zara, oian sartzen zara, tak? Hombre, telebista ikusi, ero ez. Oian telebista ez. Ez, beste... Hobeto bikotia. Bueno, lehenengo du, bigarrena txuleta behiratu behar nuen, baina ez da txuleta horratzean han iskutatu diatea. Ingo iduena da, brotxeta batzuk. Eta brotxeta hauei laguntzeko egon nintzen behiratzen zer da, natxo batzuk.